Bueno, hirubiko azterketan, bigarren buruketa, bigarren ariketa izan da hau. Esaten da hau. Aita batek 43 urte ditu. Eta bere seme biek, lehenengoak 11 eta bigarrenak 19. Eta galtzen da hau. Zenbat urte barru izango ditu aitak seme bien arteko edaden batura? Bueno, ba, zenbat urte barru? Ba, X urte barru ipintzen badu, gogoratu, hauek tabla bateaz egiten dira nahiko motabla dolako bat, eh? Gaur egun gertatzen dana aipatu, eta handik X urtera, ba, izango zen behar gota iru gehi X, amaika gehi X, eta behatzi gehi X. Eta hemen, aitak euki behar ditu seme bien arteko batura. Eraz, berrogeta iru gehi X berdin hau. Zenbakiak alde batera, eta nik x-ak bidau ez aldera, amengo aldian x positibo geratuko zirelako. Eta orduan, dako, hogeta iru berdin x. Horren edo, hogeta iru urte barru izango ditu. Aitak, ba, seme bien arteko, edaten arteko batura.